Bueno, Salustiza, saiatu zarete, baina ez dezue lortu bidazo itzuli hau irabazten, eta ondo saiatu, hainbat txirrendu balirekin. Konta iguzu, nola junda zuen eguna? Hori da, atzo beharren baina okerrago ibili ginean, azkenen 40ko talde horretan bi bakarri sartu genitu, Mintegi eta bi Ogeren, eta gaur egin geneukan taldea guztia hasieratik oso indartsu hasi bazala eskapada hori eta sailkapen orokor hori irabazteko helburuarekin, eta azkenen ezin izan da lortu. Tirabiretan ibili zazte pixka, trigo aurren tiratzen, zuek Iker atzetik tirake Aunairekin, deskoordinazio pixka falta? Bueno, berez talde guztia mando, nire ustez lan hona egin dugu orokorren talde guztiak, eta naiz eta hori, azkenen indarra falta izan zaizkigu trigo bainei erlaitzeko azkeneko maldatan, eta bueno, orain bide honda jarraitza eta noa goazen. Zer moduz baloratzen dut Laboral Kutxak itzulia? Bueno, hasieran argi geneukan talde indartsuenetarikoa ginela, eta helburua argi zegoen irabaztea zala, baina, bueno, azkenen hankak ikusi ez ideala onenak izan, Ikerna beste taldekidenak, eta, bueno, azkenen dena ematen daunen eta gu baino beak izateanen, bakarri zorionak ematea beste taldei. Oraindik ere denboraldi asko falta da, baina hau izan da Euskal Herriko lehenengo itzulia, hemendik 5 astere barru Nafarroa iritsiko eta hori ere helburua izango da. Hori Euskal Herriko itzuli hauek oso garrantzitsu dira, oso polita izan dira aurtengo bidasoa ere, eta espero Navarra ere hola etortzea. Eskerrik asko. Zuri.